Gaueko 11:47 minutu, 3-1 irabazi du Reala Kanoetan Osasunaren aurkako derbia, eta honen bestez Rino Matarazzo Kanoetan norgehiagokari galdu gabe jarraitzen du. Gogora ezagun aurreko jardunaldian, gaurkoa 28. jardunaldikoa izan baita, aurreko jardunaldian batetik Realak galdu egin zuen Atletico Madrilen aurka Riyad Metropolitanon 3-2 eta Osasunak 2 berdindu zuen asko kostatako berdinketa batean Mallorcaren aurka horiek horrela, Rino Matarazzok eta Alessio Lixik honako 11 hauen aldeko apustu egin dute batetik Reala 4-3 bateko sistemarekin irten da zelaira, Remiro izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Aramburu jokatu du eskuinetik, Sergio Gomezek ezkerretik, Zubeldia eta Txaleta Txar izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri Bikoitza Solerrek eta Turrientesok osatu dute, erdipuntan Brais Mendez izan da, azken bolada honetan Galiziako jokalaria protagonismoa galtzen ari zen hasierako 11koan Rino Matarazzorekin, baina gaurkoan berriro ere haren aldeko apustua egin du, eta erantzun duela esan daiteke eskuinetik Guedes izan da, eskuinetik Barrene izan da, ezkerretik Guedes eta puntan kapitaina Mikel Oyarzabal. Osasunak ere 4-3 bateko sistema ezarri du zelaian, Sergio Herrera izan da tepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Rosierre jokatu du, ezkerretik Javi Galanek, Boiomo eta Katena izan dira atzealdearen erdialdean, Torrok eta Moncaiolak kapitainak osatu dute Euskarri Bikoitza, Aimar Oroz izan da erdipuntan, eskuinetik Raúl Morok jokatu du, ezkerretik Victor Muñoz izan da, eta puntan Ante Budimir. Epailea Kuadra Fernandez izan da, Mila Albendizek lagundu dio barrean, eta oroar lan ona egin du eta ez da nabarmendu norgehiagokan zehar. Norgehiagoka hasiera Osasunarena hobea izan da, lehenengo minutuetan Alessio Lixiren taldeak ikusi da Remiroren areara ahalik eta azkarren iristea zuela helburu, horretarako Raúl Moro eta Victor Muñozen abiadurak baliatu nahi izan ditu, baina Realak ongi eutsi dio, ez da prezipitatu, eta lehen 15 minutuetan izan da hori, gainera 12. minutuan Victor Muñozek ia postua jandio Sergio Gomezi, buruz sekulako errematea egin du, baina zutoinera joan zaio. Hortikan aurrera Realak gehiago izan da, eta hor hasi dira ikusten Osasunak atzealdean eduki dituen gabeziak. Azken bolada honetan Lixirekin hobeto jokatzen ari zen, baina gaurkoan gabezia handi xamarrak ikusi zaizkio oroar Nafarroako taldeari. Eta 22. minutuan, jada Reala dominatzen ari zenean, Guedesen jokaldi baten ostean, Boiomok eskuarekin ukitu du, epaileak zuzenean Kuadra Fernandezek penaltia adierazi du. Normalean alakoak zuzenean ez dituzte ematen, hau da, Kuadra Fernandezek oso nabarmen ikusi behar zuen hori penaltia zela, hori penaltia adierazteko modukoa zela, eta egia esan gehiengoa zur eta lur geratu da, ez baitzen baloi zaila, ez baitzuen inorratzean Boiomok, eta alako kalitateko erdiko atzelari batek hori egitea harrigarri xamarra izan da. Kontua kontu Mikel Oyarzabalek ez du arkatu 11 metrotatik, 24. minutua zen hori, eta Realak erreakzioari jarraipena eman dio, golari jarraipena eman dio, Osasunak besoak jaitsi dituela eta oraindik ere gola irensten ari zela baliatuz erasoan jarraitu du, Gonzalo Guedesek sekulako norgehiagoka jokatu du gaurkoan ere, benetan maila bikaina ematen ari da, eta Rino Matarazzoren erabakia egia esan ongi irten da, ongi ez oso ongi Gonzalo Guedes ezkerraldean kokatu du gaurkoan, Barrenetxea eskuinaldean, badakigu Ander Barrenetxeak oina aldatuta errendimendu hobea ematen duela normalean, baina gaurkoan eskuinalde horretatik ere finaritu dela esango nuke Donostiako jokalaria, eta partida ona osatu du Guedesek aldiz partida bikaina, eta 28. minutuan
Turrientesek Gedesi eman dio baloia eta Gedesek lehen ukituan jaurti, Sergio Herrerak ez zuen inondik inora espero, beste behin ere Osasunaren atzealdea hau libili da, sekulako zuloak utzi ditu eta Realak gaur zen olako erakustaldia eman duen zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera baloiaren zirkulazioan ikusgarria izan da, esango nuke Rino Matarazzo entrenatzaile denetik zirkulazioari dagokionez behintzat eta baloia mugitzeari dagokionez norgehiagoka onena jokatu duela gaur Donostiako taldeak eta hori zelaian eta zelaian ez ezik emaitzan ere islatu da. 2-0 zen Osasunarentzat lehen gola kolpe gogorra izan bada, bigarren gola are handiagoa, are gogorragoa izan da eta Realak hala ere ez ditu besoak jaitsi, jokoaren ekimena edukitzen jarraitu nahi izan du Mataratzoren taldeak, norgehiagoka lokartzea lortu du, hori funtsezkoa zen, 2-0 emaitzarekin, Jaun eta Jabe jarraitu du, aurretik ere aukeraren bat edo beste izan ditu, Oiartzabalen penaltiaren golaren aurretik, abisu batzuk eman ditu, eta hor bi gol horiek hala ere mingarriak ez oso mingarriak izan dira Osasunarentzat, hor baloia ezin ateraz ibili dira, norgehiagoka hasieran izan duten distira hori ez dute lortu, eta gaurkoan hala ere Osasunak gauza positiboak atera ditzake esate baterako Victor Muñozen norgehiagoka denboraldi bikaina egiten ari da Real Madridetik fitxatutako jokalaria, gaurkoan ere eskuinalde horretatik, ezkerralde horretatik lan bikaina egin du, oso arriskutsu aritu da, izkin egiten eta hori Osasunarentzat funtsezkoa izan da. Horrelaxe iritsi dira atsedenaldira 2-0 emaitzarekin eta Osasunak ezinbestean 2 aldaketa egin behar izan ditu, ez ezinbestean min hartu dutelako, baizik eta zerbait aldatu nahi bazuten behintzat, Torro eta Raúl Moro kendu ditu Iker Muñoz eta Moi Gomez zelairatzeko, Torroren norgehiagokai esan ez da ona izan, zelai erdian Osasunak ez du kontrolik edukitzerik eduki, Realak oso eroso mugitu du baloia oroar, bai Turrientes, bai Soler oso libre ikusi ditugu norgehiagokaren zati handienean, eta Raúl Morok ere ez ditu espero ziren desberdintasun horiek markatu, Victor Muñozek askoz ere norgehiagoka hobea egin du, Raúl Moro saiatu da, batez ere norgehiagoka hasieran izan du aukeraren bat edo beste, baina inolako arrakastarik gabe eta ikusi da lixik beste zerbait nahi zuela eta batez ere barne kalde hori indartu nahi zuela, ez da Iker Muñoz eta Moi Gomez zelairatu ditu, biek ala biek bi hauen sarrerak esango nuke naiz eta Realak hobeto hasi duen bigarren zatia eta dominatzaileago hala ere Moi Gomezek eta Iker Muñozek beste oreka bat eman diotela Osasunari zelai erdian eta bigarren zatian behar bada ez dute zuloi dagokienez lehen zatian bezain beste sufritu aipatu moduan barnekaldeko jokalari bat gehiago sartu baitu lixik. Hala ere, 52. minutuan ez dakit nortzen hori, Beñat Turrientes edo Diego Armando Maradona. Haze jokaldia egin duen ia bere zelaian hartu du, Realaren zelaian hartu du baloia Beasaingo erdilariak, izkin egin die Osasunako lauzpabost jokalariri, area barrura iritsi da, Gedes bakarrik ikusi du eta Portugalgo jokalariak bere kontu partikularreko bigarrena egin du, Realaren 3. Egia esan gaurkoan golfesta izan da nagusi, golfesta izan da anoetan, Reala nagusi izan da bigarren zatian ere lehen zatiko hildoari jarraipena eman dio eta Gonzalo Gedesek 3-0 ezarri du. 58. minutuan Katenak kendu eta Errando atera du, Katenak gaurkoan ere norgehiagoka kaskarra egin du. Oro har hobetzen ari zen pixkanaka Osasuna, baina azken partida hauetan ere gol dezente jasotzen ari da Lixiren taldea eta bai hori kontu oraindik ere hobetzeko kontua da Osasunaren aldetik. Realak 73. minutuan aldaketa hirukoitza egin du, Gedes, Turrientes eta Brais kendu ditu. Braisek gaurkoan jokatu du aspaldiko partez hasieratik, badirudi Matarazzok beste jokalari batzuen aldeko apustua egin duela hasierako 11 horretarako, gaur Braisek jokatu du, eta
behar bada, bai Gedesek eta bai Barrenek eraman dituztela hortikan eraso horretatikan Laudorioak, Oiartzabalek ere norgehiagoka bikaina jokatu du, baina Brais gaurkoan ikusi dugu jokoan parte hartzaile, presioan, defentsan, baina oraindik ere ikusten da erritmo falta apur bat baduela. Bestalde, Turrientesek sekulako norgehiagoka jokatu du, Zelaiaren 3 laurdenen horietatik aurrera sekulako jokalaria da, errespetu handia sartzen duena, sakonean baloiak ongi bilatzen dituena, areaz kanpotik jaurti behar duenean ere jaurtitzeko beldurrik ez duena, eta gaurkoan gainera 3 goletatik 2tan bera izan da protagonista, eta benetan 10eko norgehiagoka jokatu du gaurkoan Beasaingo erdilariak. Eta Gedesen inguruan zer esan, 2 gol sartu ditu, biak ala biak gol ederrak izan dira, oro har ikeragarria da ezkerralde horretatik jokatu eta barnekaldera egiten duen kontrola, hor atzealdeak hausteko eta zuloak bilatzeko sekulako jokalaria dauka Realak Gedesekin, eta ederra litzake horrela jarraituko balu denboraldian geratzen den honetan ere. Susic, Marin eta Herrera irten dira, Susicek norgehiagoka ona jokatu du, pixkanaka konfiantza hartzen ari da, Zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera bere gorputz hori erabiltzen ari da eta bere doaiak geroz eta gehiago erakusten. Marin ere eskuinalde horretan kokatu du, Gedesen Barren ez zegoen postu horretan eta Barren egalez aldatu du, Marinek ere norgehiagoka ona jokatu du, borrokalari ikusi dugu, badakigu ez dela behar bada bere postua, baina Mataratzok ez du hortikan kalitatea bilatzen, baizik eta lana egiten duen jokalari bat, beti aurkarien gainean egongo den bat, Pablo Marin hori da, eta gaurkoan ere hori erakutsi du. Eta Jangel Herrera, ez du zorterik eduki, izan ere, 79. minutuan kendu egin behar izan du, min hartuta berriro ere, espero dezagun ez duela ezer handirik, ziur aski Realak bihar aterako du agiri medikua, Jangel Herrerarena, bere ordez Horri Oskarson irten da, eta Islandiakoak naiz eta ez duen golik egin, aukera bat izan du, oro har, jada markagailua aldetik ere Realak nahiko dominatuta zuen norgehiagoka, eta behar bada ez da inbeste joan erasora, hala ere beste behin areaz kanpo lana egin du, joan da baloia jasotzera, desmarkeak egin ditu, norgehiagoka ona Horri Oskarsonena. Eta 74. minutuan Aimar Orozkendu eta Kike Barja atera du, Victor Muñozekin batera Aimar Osasunaren beste albiste positiboa izan da gaurkoan, eta benetan alde horretatik lixi pozik izango da, noski ez emaitzarekin, baina bai esate baterako Aimarrek gaurkoan egin duen jokoarekin, Kike Barja irten da eta eragina izan du, izan ere 77. minutuan Victor Muñozi pasea egin dio, saiatu da Victor Muñoz jokaldi hau egiten behin eta berriz azkenerako Angelu oso gutxirekin sekulako zartakoa eman dio area barruan, eta 3-1 ipini du egia esan norgehiagoka bikaina Victor Muñozek egin duena, baina ez da nahikoa izan Osasunak irabazteko, eta hala ere Realaren aldetik hau ere albiste positiboa izan da, zergatik Osasunak gola sartu badu ere Reala ez da urduritu, Realak berean jarraitu du, norgehiagoka kontrolpean edukitzen, baloia aurrera eramanez, 84. minutuan Barrenetxea kendu eta Wesley atera du, Brasilgo jokalariak anoetan gaur debuta egin du, Barrenetxeak, oraindik ere Barrenetxea erritmo hartzeke dago, gainera gaurkoan ez du nik uste bera erosoen sentitzen den postu horretan jarri, hala ere lan bikaina egin du, erasoan ikusi dugu beti presente areatik hurbil, izkin egin behar izan duenean ere abiadura ni ez egiten, eta pixkanaka erritmoa jartzen joango da Donostiako jokalaria. Eta 84. minutuan ere Monkaiola kendu eta Osanbela atera du, Monkaiola gaur oso gutxi ikusi dugu Zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera, hegaletik saiatu da Rosierri estaldurak eginez eta laguntzen eta Realari hortik min egiten, baina oro har ez du asmatu gaurkoan Jon Monkaiolak eta Osanbela atera da, bere minutuek ere zer gutxitarako balio izan diote Osasunari. Honen bestez Realak garaipen garrantzitsua lortu du, 3-1,
Une honetan nola dago sailkapena? Beno, Reala 7. postuan da une honetan 38 punturekin, konferentzeko postu horietatik 3 puntura, aldiz Osasuna une honetan 11. postuan da 34rekin jaitsieratik 8. Gogoratu, Realak 3, Osasunak 1 anoetan.